purgatu indarada justizian eskubiden juturia. Euskadiko etizarmemat behar gynek ezuekin Euskal Armada txipi bat Ingleteran txordadin Euskaldun armada baten hedatzeko Inglaterra Churchillen gana banua baimenaren eskatzera Izite heritara lotxaren urpetik etxaien aztaparetik argiaren atzera libertatiaren txuiaz egunaren piztera. Azaroak ez daki, nurren zaden ari, ez eta ereiliak iztailaren beri, gük ere zorde jogu, bihialirari, ondokuen hunetan, sordezan askiri, gük ere zorde jogu, bihialirari,